Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko, etorri dan hori. Eskerrik asko Bermeoko udalari bebai, Bermeoko mugimendu feministak antolatuteko, bueno, ekitaldi hau posible itxikarren. Eta, bueno, hori bai bilbide politxitzen dabil, pelikulie. Hamek ez dute Katisa Agirre idatzi dau, eskerrik asko bebai. Eskerrik asko danoi etortzearren, Bermeoko mugimendu feministari gonbidapenagatik, eskerrik asko, aintzan eri bereziki, bera egonda honen atzetik aspaldi, eta benetan niretzat aukera oso polita da. Lehenengo aldia da, pelikulari buruz hitz egitera deitzen nautela, gero badituta hemendik aurrera baditut beste batzuk, baina hau da lehenengoa, Bermeon lehenengoa. Eta, bueno, niretzako sekulako ilusioa egiten didan gauza bat da, idazle batentzat zinegile bat zugan etortzea eta esatea zure liburutik pelikula bat egin nahi dut, amets bat da. Aurten ez, baina 2024an estrenatu da. Bost urteko zera ibilbidea izan da, eta 5 urte horietan gidoiaren bertsio desberdinak egiten joan dira zinegileak, bai? Marko zuzendaria eta gidoigilea Valentina Biso. Baina orokorrean usten dizun gorputzaldia, zaila edo, ez? Ez dakit. Gero esango duzue, aber ze iruditu zaizuen, baina enuke esango dela pelikula amable bat. Amatasunari buruz hitz egitea bere konplexutasun guztian inoiz ez da amablea, ze aterako dira hor gai batzuk inoiz aipatzen ez direnak modu publikoan, ez? Eskerrik asko eta orain jarraitzeko ja beti kanpo.